Grabatzen ari garen unean gaueko 12:40 minutu igaro diren honetan, Zubizarretak eta Arangurenek Murua eta Aldaberen aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten San Fermin torneoko B-serie txapelketako A-multzoko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Zubizarreta eta Aranguren ziren favorito eta ez dute hutsik egin 22 eta 21 irabazi ostean. Gogoratuko dugu Zubizarretak eta Arangurenek gaur izan dutela estreinako partida, Muruak eta Aldabek berriz herenegun jokatu zuten Jaka eta Ugarte mendiaren aurka eta bertan 22 eta 16 galdu zuten, eta honen bestez gaurko emaitza honen ostean Murua eta Aldabe txapelketatik kanpo geratu dira. Nondik hasi, partida ikeragarria, zirraragarria izan baita, eta batez ere Ander Muruaren hasiera izan da azpimarragarria. Badakigu Murua pilotari erasokorra dela, sekula lanari muzin egiten ez diona, egun hobeak, okerragoak edukiko ditu, baina beti lanerako prest, beti aurpegia emateko prest dago, eta gaurkoan ere horixe erakutsi du. Eta partida hasieran 10 eta 4 aurreratu dira, eta markagailuan eta jokoan nagusi izan dira. Esan bezala batez ere Ander Muruak distira handia atera duelako. Bestalde, atzeko kuadroetan Joseba Aldabe nabarmen xamar dominatu du Aitor Aranguren aginagakoa oso galtzaile ikusi dugu hasieran askotan gertatu izaio Aitor Arangureni hori, partida galtzaile hasten ditu oso hotz bezala, eta kostazaio partida hasieran. Hala ere, berehala eman diote buelta, hasiera horretan ere Irai Zubizarreta ez da jokoan asko sartu, eta hori iraitzentzat oso albiste txarra izan ohi da, pilotari jostaria baita, aurrean jokatzea gustatzen zaiona, eta jokoan ezin badu sartu, nekez lortuko du jokoa nahastea. Hala ere, gero sake hartu dutenean Aldabek bera egin du nabarmen. Joseba Aldabek ez du hasierako nagusitasunik erakutsi, inondik inora ere Muruari ere aukerak asko murriztu zaizkio hasieran, aurrean eta aukera onxamarrak izan ditu, naiz eta ez denak garbiak tantoan hasten eta fin ibili da, baina gero 12 eta 10 iritsi dira lehen etenaldira aurretik. Kasu honetan Zubizarreta eta Aranguren irauli egin dute markagailua, Aranguren asko zuzendu da, defentsan beti pilotari oso ona da, airez eta gutxi egongo dira Aranguren ekaina baliabide dituztenak atzelarien artean, eta gaurkoan hori ere gakoetako bat izan da, inolako zalantzari gabe. Gerora baina berriz ere Murua bere onera etorri da, nik uste pilotak apur bat jaitsi direnean eta horrek Murua Aldabe bikoteari mesede egin diola. Berriz ere Murua hasi da aurrean jokatzen, jokoan hasi nahian. Zubizarreta ongi ikusi dugu, lehen zatian desagertuta, baina bigarrenean fin aritu da, naiz eta ez duen bere partidarik distiratsuena izan gaurkoa, eta Arangurenek berriz zuzen egoki jarraitu du. Aldaberi nik uste egin zaiola apur bat luzetxo partida, 18 eta 16 ere iritsi dira, aurretik Murua eta Aldabe bigarren etenaldi horretara, baina jada Aldabe oso nekatuta ikusten zen, laurak ikusten ziren nekatuak, eta azken erdiak ere ez du lagundu, pilotak asko jaitsi dira, erabat gastatu, horrek esan nahi du tantoak luzatu egiten direla, eta asko luzatu diren horretan tikitaka bizian ibili dira, tanto luzeak, eta azkenerako 22 eta 21 esan bezala Zubizarreta eta Aranguren izan dira garaie, eta honek zer esan nahi du? Jaka eta Ugarte mendia eta Zubizarreta Aranguren bikoteen arteko norgehiagoka irabazten duenak, partida klasikoa izango da hori, egingo duela finalerako urrats hori beste multzoan ikusi beharko da, zer gertatzen den. Muruak eta Aldabek hasieran esan bezala txapelketari agur esan diote, baina batez ere Ander Muruaren jokoarekin geratu nahiko nuke gaurkoan. Pixkanaka gora egiten ari den pilotaria da, oraindik ere nahiko berria da profesionaletan, egia da jokatu zuela Lauterdiko txapelketa, Binakako txapelketan ere partida batzu jokatu zituen, baina oraindik ere denbora eman behar zaio, badauka hobetzeko tartea handia gainera,
eta ziur hurrengo urteetan horixe egingo duela Ander Muruak. Esan bezala, Zubizarretak eta Arangureneko 22, Muruak eta Aldabeko 21, Murua eta Aldabe San Fermin torneotik kanpo.